Kaixo, Leirek esan du, Juanen ondoren hitz egitea komplikatu izango dela, niri dagokit. Lehen da bizi hasi aurretik nik eskerrak eman dizkiot Landerri, azken momentuan kriston marroia sartu diot, eta gaur niri begira egon beharrean, pantailari begira egongo baldin bazarete, berari esker da, ez dago hemen, baina nik eskerrik asko. Gaur nien nintzen hemen hitz egitekoa, beste batek hitz egin bazu. Ez dakit ikusi duzuen Apokalips Now pelikula. Ikusi duzue? Ez? Ikustekoa da. Hor bago esaldi famatu bat esaten duena, euskaraz gutxi gora bera halako zerbait izango litzateke, niri goizaldean napa luzaina gustatzen zait. Mendizkari garaipen usaina dario. Ez daki garaipen usaina dagoen Euskal Herrian, baina greba usaina behintzat bai. Eta greba usain horren ondorioa da, nietat hori placer bada, ni zorionekoa naiz greba asko dauzkagulako aste honetan, baina nire zoritzarra ere, bada, ze gaur hemen Unai izan hitz egitekoa industriari buruz, baina Unai hor daukagu, Gipuzkoako papergintzan, Bizkaiko metalean, buru belarri. Eta berak egin ezin duena, nik egin beharko dut. Edozein kasutan, nien naiz industriako kide, negoziazio kolektiboko arduraduna naiz sindikatuan, eta ni saiatuko naiz prekaritatea industriatik ikusten, baina nire azterketa ziurrenik industriatik kanpokoa izango da. Edo industriako eremua behintzat gaindituko du. Zer da prekaritatea? Juanek esan du, gero Mitxelek honetan sakonduko eta bihar Leirek ere bai. Baina prekaritatea mugan egotea da. Erortzear egotea da. Bihar Leirek bereziki, sakonduko odoretan ikuspegi zabalago batetik, nik lan baldintzetatik ikusita bakarrik, soldata ikuspuntutik, soldata duina ez izatea da. Segurtasunik emango ez dizun soldata izatea da. Ez jakitea, hilabete bukaeran diru nahikoa izango duzun. Bizirauteko izango duzu. Baina segurtasunak irabazteko ez. Prekaritatea egonkortasunik eza da. Gaur lana izatea, baina bihar agian ez. Bizi proiektu bat eraikitzeko zailtasunak izatea da. Eta prekaritatea da lan osasunean eragina duen lana. Osasunak kaltetzen duen lana. Hori guztia eta guk, frogatuta daukagu, elementu bat topatzen dugun tokietan, besteak topatzen ditugu. Soldata basoak dauden tokietan, egonkortasun eza daukagu, eta lan osasun arazoak izaten ditugu. Danak batera joaten dira. Eta horrek jendeak kokatzen du egoera ahul batean. Horrek jendeak kokatzen du beldur egoera batean. Eta nik esango nuke kokatzen duela askatasun sindikalik gabeko egoera batean. Erortzear dagoen honek batzuek esango duzue, ez dauka zer galtzeko. Ezke mugan dagoenak erortzen baldin bada dena galtzen du. Eta horrek jendea beldurtu eta geldiarazi egiten du. Eta hori baino elementu disiplinatzaileagorik ez dago. Ez dago. Horregatik esan dezakegu lehen eta bigarren mailako langileak daudela. Erortzear daudenak eta gutxineko segurtasun batzu dauzkatenak. Eta ziurnik konfrontaziorako denek behar dugu segurtasun minimo bat. Eta lehen ere, Juanek esan duen zentzu horretan, ertzetan daudenak, erortzean daudenak, erdigunera ekartzen baldin baditugu, denok gutxieneko segurtasun egoera batean baldin bagaude, indarrak metatuko ditugu. Prekaritate egoeran dauden pertsonei lehentasuna ematen diegun momentuan, ez gabiltza langile klasea banatzen. Langile klasea eraikitzen ari gara. Eta indarra irabaziko dugu. Hori konbikzio bada. Eta edozein kasutan, guretzat helburu. Guretzat negoziazio kolektiboa beste puntu batera eraman behar dugu. Eta beste puntu horretara eramateak esan nahi du, prekaritatea topatzen dugun tokietan, prekaritate egoerak konpondu artean ez dugula beste zeri buruz hitz egingo. Indarra metatu artean, langile klasea berreraiki artean, ez dugula hitz egingo beste gauza batzuei buruz. Puntu horretara eraman behar dugu sindikatua. Prekaritateari buruz hitz egiten ari gara orain, ziurrenik autokritika puntu bat egin beharko genuke. Gu prekaritateari buruz orain asko hitz egiten ari gara, lehentasun handia ematen ari gatzaizkio, eta ziurrenik ematen ari gatzaizkio momentu batetik aurrera,
industriara ere heldu delako prekaritatea. Sektore feminizatuetan zegoen bitartean, ez genion orain ematen diogun garrantzia. Irakaspen bat etorkizunari buruz. Bueno, gizon hau jarri dut. Honek inflexio puntu bat eragin zuen 2012an, prekaritatearen esparruan. 2012ko lan erreformarekin batera. Atzo egon nintzen behiratzen, ze esaldi erabiliko dut, honek dauzkan esaldi guztiekin, zein erabiliko dut. Nik bat esango dut, honek esan zuen omenaldi egin behar zitzaiola manifestazioetan parte hartzen ez zuen jendeari. Guk ez genion kasurik egin, eta zorionez hau izan zen gure erantzuna 2012ko martxoaren 29ko greba orokorrean. Erantzun izugarria da. Baina egia da ere, ez genuela lortu lan erreforma hori geldiaraztea. Eta lan erreforma horrek eragin oso gogorrak izan ditu langileengan. Segurtasun individual esparroa galdu egin dira. Jendea kaleratzeko errestasunak. Jendea toki batetik bestera, langileak toki batetik bestera mugitzeko errastasunak. Galdu egin dira beste zentzu batean ere, prekaritatea legeztatu egin da, bereziki lanaldi partzialarekin lotuta. Eta negoziazio kolektiboan, horri buruz asko hitz egin dezakegu, eragin zuzena izan du. Eta lan baldintzak prekarizatzeko estruktura bat sortu da. Batetik estateko hitzarmenen bitartez, eta bestetik enpresa hitzarmenen lehentasunaren bitartez. Hor badakigu bereziki outsourcingean zer gertatu dan. Eta gero adibide batzu emango ditugunez horri begira, outsourcinga zelan erabili izan dan industrian lan baldintzak bera botatzeko. Eskala bikoitz bat eragiteko. Baina arazoa ez da bakarrik izan lege aldatu indala, beldur giro batean egin behar izan dugu gure lana. 2008-2009tik aurrera kaleratze masiboak bizi izan ditugu. Sindikatua ereak kudeatzen egon da, krisiak kudeatzen. Langabezi tasa handiekin egon gara gure lana egiten. Eta horrek beldurra edatzea ekartzen du. Eta egoera horretan, enpresariek aukera asko izan duten nahi duten egiteko enpresetan. Jakinda, aurrean da gaudenok, ia edozein lan onartzeko prest egon behar dugula, alternatiba beste edozeinek hartu dezakelako. Hori gure eraikuntzako militante batek bere momentuan esan zuen, nik uko egin ahal izan diot 8 euro ordua kobratzeari, oraindik ere langabezia kobratzen dualako. Gaur bai, bihar ez dakit horri uko egin ahal izango diodan. Egoera horretan egin behar izan diogu guk aurre, lan merkatuan bizi dugun egoerari eta enpresetako egoerari. Hau ja antiguaia bada, hau da industriaren paleolitikoa. Garai bateko enpresa, langile guztiak enpresa berean zeudela, produkzioa hasieratik bukaeraino toki berean egiten zala, hori paleolitikoa da. Hurrengo fasean, euskaldun batzu izan genituen aitzindariak. 3.0 industriaren aitzindaria López Arriortua, Super López izan zen. Batzuek igual ez duzu ezagutuko, gaztegia zetelako. Super López izan zen. Wolfsburgo bak izunan dagoen? Imaginatuko zuen izan horrekin Alemania dela. Bak zer dagoen Wolfsburgon? Wolfsburgon Volkswagenen egoitza dago. Eta Super Lópezen helburua zen zornotza bihurtzea Euskal Herriko Wolfsburgo. Just in time industria, enpresa nagusia, inguruan, suministro enpresak, momentuan batetik bestera produkzioa eramango dutenak, hori ere aintzinako bihurtzen ari da. Garai batean eztabaidatzen genuen, enpresak Txinara eramaten zituztelako. Ondoren, ekialdeko herrialdetara eramaten zituztelako. Gaur egun, toki askotan, mehatxatu egiten gaituzte produkzioa Marokora eramatearekin. Orain gutxi eduki genuen bilera bat Adegirekin, eta bilera horretan Adegiko presidenteak esaten zigun. Hemen soldatak kontrolatu egin behar ditugu. Kontrolatu egin behar dira, ze gu baino merkeago daudenak topatzen baldin baditugu, produkzioa ara joango da. Baina honek ez dauka mugarik, mundua oso handia da. Beti egongo da jende esplotagarriagoa. Beti. Eta gaina, arazoa ja ez da bakarrik produkzioa edozein tokitara eraman dezaketela, beste enpresa batzuekin lehiatu behar dela.
Beste herrialde batzuekin lehiatu behar dela. Enpresa barruan ere lehiaketa sortzen da. Hauek Toyotaren produkzio guneak dira. Edozein kotxe enpresak momentu honetan, kotxe bat produzitzera doanean, barrura begira landu egiten du eta esaten du. Nire ze fabrikatan ningoa merkago kotxea. Eta esan da barne lehia. Eta barne lehia horretan, gu izugarri presionatzen gaituzte. Eta presionatzen gaituzte esaten digutelako, edo merkago daude soldatak, edo besteak kotxea hemen egin beharrean, beste toki batean egingo dugu. Gero, mehatxu hori dena gezurra da. Ze soldata jitsi ditzakezu, baina esan dudan moduan, beti egongo da, zu baino merkagoa dan beste bat. Honek mugarik gabeko bide bada. Hau, testuinguru hau jarri nahi nuen ikusteko, ze egoera gogorrean egin behar izan duen industriak egin duena. Testuinguru gogor honetan egin behar izan diegu aurre, enpresei, eta prekaritate eredu berriei. Eta honetan nik esan nahi dudana da, lehen da bizi, sindikatuan jakituria badaukagula egoera hauetan enpresei aurre egiteko. Hemen badugu adibide bat, hemen hurbil dagoen enpresa batekoa, enpresa batzuetakoa, CIE. CIE multinazional bada, euskal multinazionala, izugarrizko irabaziak dauzkan enpresa bada, eta CIEk erabaki du Euskal Herrian produkzioaren parte bat, eskala bikoitz bat eratuta egitea. Baina hori ezin duen ez egin, langile propioekin, zerbitzu enpresen bitartez egin nahi du. Eta zerbitzu enpresetan, hitzarmen kolektibo penagarriak dauzkatenez eta enpresa hitzarmenak lehentasuna duenez, posible da SG enpresak, zerbitzu enpresak, CIEkoen erdia kobratzea. Bata bestearen ondoan lan eginda. Ia lan berdina eginda. Aginduak CIEk eman da. CIEk aginduta dana, inongo produkzio autonomorik gabe. Hau legez kontrako lagapen bada. Eta zorionez, CIEn aurre egin genion eta irabazi egin genuen. Ehen batzuk pentsatuko gozue, hau juridikoak irabazi genuen, horrek ez dauka meriturik. Hemen meritua ez da juridikoak irabaztea. Meritua da langileak ausartzea, CIEri aurre egiten eta demanda hori sartzen. Jakinda ondorio izan daitekela hurrengunean kalera doazela. Boteretze ariketa hori izugarria da, eta hemen lortu genuen. Ni momentu batean, Osakidetzako arduradunak nintzen, hemen ondoan Santiago Ospitalea dago, eta hor ikustegia, labanderia, privatizatzea erabaki zuten. Hasiera batean kriston mobilizazioak egin genituen, izugarriak. Eta heldu zan momentu bat, non langile finkoak mugitu egin zituzten, Osakidetzakan zeuzkan behin-behineko langileak ja kaleratu zituzten, eta konturatu ginen egun batean, Santiago Ospitalen itxialde egiten ari ginen, ertzaintza etorri zangu ateratzera, eta atera gintuztenean ingurura begiratzen ari ginen, eta han geunden guztiak Santiago Ospitaletik kanpoko langileak ginen. Zergatik langile propioen arazoa desagertu inzalako. Beste konponbideat eman zietelako. Eta niretzat, borroka honetan lehenengo ikasgaia, eta ni izugarria arrojartzen nagoena da, nola CIEko langileek parte hartu duten honi aurre egiten. Nola gure delegatuak izan diren parte, printzipioz euren lan baldintzetan eragina ez daukan zerbaitetan, niot printzipioz, segero badakigu ondorioak badauzkala, baina printzipioz bere lan baldintzetan eragin zuzena ez daukan borroka batean parte hartzen. Ustut irakaspen oso importante bat izan dela. Hemendik hurbil ere, badauzkagu beste adibide batzu, DHL-en orain borroka ezberdinak egiten ari gara. Nik DHL-eko beste adibidea jarri dut, DHL Txina ditzen dugu. Baten batek pentsatuko du DHL Txina ditzen dugula, Txinako lan baldintza jartze esatzen dizkietako langilei, ez da horrela. DHL Txina ditzen da, han egiten duten logistika lana Txinarako egiten dutela. Bueno, hemen ere DHL beste multinazional bat, irabazi handiak dauzkan multinazional bat, hemen ere zerbitzu enpresa bat sartu dute, KOR. 14.000 euroko soldatak dauzkate. Langile hauk ere antolatzen hasi zirenean, 50 langile kaleratu egin zituzten. Eta guk, CIEN-SG-en egin genuen gure ingenieria juridikoa eta I+D+I hori egin genuen. Baina enpresek ere egiten dute bere I+D+I-a. Kasu honetan zer egin dute? Gureak enpresa kontratatu.
Gureak badakizue badala, aniztasun funtzionala daukan langileak lan egiten duten enpresa bat. Zerbitzu enpresaena legez kontrako izan daitekeenez, gureak sartzen dugu, aniztasun funtzionala daukaten langileak esplotatzen ditugu, baita ere 10.000 euroko soldaten truke, edozein kasutan DHL-en zuzenean kobratzen dela baino desente gutxiago, eta legeztatu egiten da berez legez kontrakoa zan egoera. Hemen ere, 20 demanda sartuta dauzkagu, meritu izugarria daukaten demandak kasu honetan ere bai, eta ikusiko dugu non bukatzen duen borrokak. Edozein kasutan, borroka egiten ari gara beste prekarietate eredu berri batean. Industria federazioa da eta eraikuntza ere badaukate. Eraikuntzan, lehen esan dugu langabezia, kaleratze masiboak, liburuzka bat ere atera genuen bere momentuan argiarekin batera, erakusten zela baldintza dauzkaten HTA egiten ari diren langileak. Hemen, negoziazio kolektiboko beste adibide oso on badaukagu. Bizkaian, Askobi eta Komisionesek sinatu zuten hitzarmena, eta sinatuta hurrengo egunean, Askobi ari izan ja formazioa egiten bere asoziatuen artean, erakusteko zelan etzan bete behar hitzarmena. Hitzarmen batzuek balio hori dute. Kasu askotan, hemen arazoa ez da hitzarmenak egotea edo egotea, da hitzarmena bera aplikatzen dan edo ez dan aplikatzen. Eta eraikuntzan guretzat hori erronka izugarria izan da. Kasu honetan ere, lehen esan dut, beldurra oso diziplinatzailea da. Eta hemen, gertatzen da eraikuntzan, guk bi esparru dauzkagu, antolatutakoak enpresa nagusietan, horietan delegatuak daude, eta horietan normalean errespetatu egiten dira konbenioak ezartzen dituen lan baldintzak. Eta gero daukagu sektoraren 80-90, azpikontratak. Azpikontrata horiek sortu eta desagertu egiten dira egun batetik bestera. Eta horietan hauteskunde sindikalak egitea bera erronka bat bihurtzen da. Eta gu, eraikuntzan gai izan gara, azpikontratetako langileak zuzenan antolatzeko, delegaturik gabe eta hauteskunde sindikalak egin gabe. Antolakuntza aldetik innovazio oso garrantzitsu bat egin dugu, eta heldu gara puntu horretaraino. Eta momentu batean, jakin izan genuen momentua ondo irakurtzen, Anoeta ari zian eraikitzen, batzuk esango, honek beti bezala ingo du txistenen bat, San Mamés, ez gaurrez. Baina Anoeta eraiki bazan, HT-aren obrak zeuden, eta etxepilo bat ere egiten hasieran momentu batean. Eta guk ikusi genuen, agian ez geneukala gaitasunik Gipuzkoako eraikuntza guztia geldierazteko. Baina obra emblematiko horiek bai. Eta momentu hori aprobetxatu genuen, greba bat landu genuen, eta lortu dugu lan hitzarmena berritzea. Eta lan hitzarmena berritzea ez bakarrik soldata eguneratzeko. Horrek ere badaukala meritua, 10 urteko soldatak eguneratu ditugulako. Baita ere, hitzarmen berritzaile bat egiteko. Eta kasu honetan, klausula bat sartzeko, non ezartzen dan, azpikontratetan lan baldintzak ez badira errespetatzen, ez bada hitzarmena betetzen, enpresa nagusiek zuzenean ordaintzeko aukera. Hori ere erabat berritzailea dela. Horrek ez du esan nahi hurrengo unean dana konponduta dagoela. Aurreko astean hamar izan genuen prentsa horreko bat, Anoeta 50 milioirekin egin nahi dutelako, hitzarmena errespetatuta 70 milioi izan barko litzatekenean. Baina edozein kasutan hitzarmen berritu batek eta klausula berri honek kokatzen gaitu beste egoera batean, langileak antolatzeko eta lan baldintzak errespetatu arazteko. Adibide batzuk bakarrik eman ditut orainaldiari buruz, baina nik ekarpen berri bat ere egin nahi nuen eta etorkizuneko prekaritateari buruz ere hitz egin nahi nuen. Eta etorkizuneko prekaritatea, lehen esan dut, agian prekaritateera berandu heldu garela industrian bukatu zuelako eta zerbitzutan hasi zelako. Baina posible da hurrengo prekaritate ereduak industrian hastea eta beste esparru batzuetara hedatzea. Zergatik, badakizue mundu mailako gerra bat dagoela, izkutua, 5G-aren kontura, 4.0 industria no kontrolatuko duen, Txinak edo estatu batuek. Huaweiren atzean, hau da dagoen sakoneko borroka. 5G-ak ekarriko du, ematen duenaren arabera,
informazioa askoz ere azkarrago mugitu ahal izatea. Eta ez izatea bakarria pertsona konektatzen direnak. Makinak beraiek ere konektatu ahal izatea euren artean. Eta adimen artifizialean kriston saltoa emateko aukera egongo omen da. Ni honetan hau baina sos gehiago esateko enaiz gai. Onaino bai. Baina gerra honek ekarriko du ziurrenik eta bereziki industriatik hasita eraldaketa batzu egongo direla. Bat izan daiteke robotizazioarena. Zer ekarriko du honek? Hau da aukera bat. Langabezia tasa hastea, langile askoz gutxiagorekin, askoz produkzio gehiago egin ahal izatea. Eta honek zer lan desagertuko da? Zer lan sortuko dira? Errobotek sortuko duten produkzio maila horri erantzuteko beste esparru batzuetan gaitasuna egongo da lanpostuak sortzeko? Badugu planeta horri erantzuteko, produkzio maila horri erantzuteko? Aurreko egunean bestitzaldi batean entzun genuen, dirudinez petrolio likidoa 134 murriztuko da hurrengo urteetan. Horren ustiapena. Posible da gaur eguneko produkzio eredu globalizatua hori ala baldin bada? Hau guztia zelan eraldatuko da. Eta errobotizazioaren paradoxak. Orain hilabete batzu egon ginean hitzaldi batean oinatin, eta kotatzen zuten Britainiatik etorritako bi irakaslek. Badakizu hemen, gasolindegi guztietan, kotxeak garbitzeko makina batzu egoten direla, hor bueltak emate dituzte katxarro horiekin. Britainian dira joten baldin bazarete, ni joan izan naizera naiz fijatu, baina dirudinez gasolindegitan ez da horrelakorik. Eta badakizu zergatik ez dagoen horrelakorik? Pertsonak merkagoak direlako makinak baino. Han badaudelako langileak prest daudenak 5 libra ordua ordain kobratzeko lan hori egiteko. Teknologia berrien paradoxak. Hau izan daiteke arrisku bat. Beste bat, eufemismoz deitze dute ekonomia kolaboratiboa. Eufemismoa hori da autoesplotazioa eta autonomo faltsuak. Hori ekonomia kolaboratiboa hori da. Hau biderkatzeko aukera da. Eta gaur guk ekonomia kolaboratiboarekin buruan duguna da hori Riderrak, Globo, Deliveroo, taxiak dauzkagu. Baina gaur egun ere badaude aplikazioak Upwork, freelance moduan lan egiten duen, freelance beste eufemismo bat, freelance moduan lan egiten duten langileak konektatzeko. Eta posible da, adibidez fabrika batean, erabakitzea ingeniariek egiten duten lana mundu mailan saltzea. Eta mundu mailan ea zein ingeniari topatzen dudan, merke, pieza bat diseinatzeko. Edo abokatu bat, ea nork egingo dian txosten bat, mundu mailan, ez dakize transakzio ekonomiko egin ahal izateko, mundu mailako kontratu bat egiteko. Gaur egun baude aplikazioak hau egiteko. Eta informazioa trukaketa horren azkarrekin, posible izango da, lana horrela diseinatu ahal izatea. Eta hain Riderrak dauzkagu buruan, baina agian ingeniariak eduki behar ditugu, agian kontableak eduki behar ditugu, prekaritatea beste esparru batzuetara, gaur, pentsa dezakeguna, salbu dauden esparru batzuetara ere, heldu daiteke. Beste ondorio batzu. Hau da giza baliabideetako arduradun tipiko bat. Bileretan horrelakoak topatzen ditugu beti, ezta? Agian giza baliabideetako arduradunak ere aldatuko dira, eta ja ez dira horrelakoak izango. Agian holakoak izango dira. Hau algoritmo bat da. Gaur egun ere, baude enpresak non giza baliabideen kudeaketa ez dute pertsoneek egiten. Kurrikulumak heltzen dira eta makinak erabakitzen du zein den kurrikulum egokiena. Edo promozioak erabaki behar dira eta makinak erabakitzen du nor dan promozio hori merezi duena. Edo nok merezi duen soldata osagarri bat. Eta lehen esan du, 5G-arekin posible izango da fabrika batean sensorea jartzea toki guztietan, informazio pilo bat jasotzea. Eta algoritmo matematiko batek erabakitzea horren ondoriozko lan baldintzak zelakoak izango dien. Baina algoritmoak, beste gauza guztiak bezala, ez da zer objektiboa. Baten batek diseinatu ditu. Eta algoritmoek sesgoak ere badauzkate. Esateko kurrikulumak aukeratzerakoan.
Algoritmo horretan atzean dagoena baldin bada disponibilitate osoa daukan pertsona bat aukeratzea, horrek ze ondorio dauzka genero ikuspuntutik. No kontrolatuko ditu algoritmoak. Apokalips Now, orain beste di pelikula. Beste galdera bat, nork egingo du lan norentzat? Nori izango da noren tresna? Makinak izango dira gizakien tresnak edo gizakiak izango gara makinen tresna? Adibide zehatz batzuekin. Sindikatuko fotokopiagailuak ezagutzen dituzu, ezta? Arantxa ez dakiten behin dagoen, oso noizean behin matxuratu egiten dira. Salbuespena da. Eta matxuratzen direnean ze gertatzen da? Pantailan esaten dizu, ireki behar duzu atzeko tapa, eta atera papera, eta, bai, ezta? Pausuz esaten dizu zer egin behar duzun. Fotokopiagailuekin horrek grazia egiten digu, ezta? Igogailuak konpontze dituzten fabrika batzuetan ere, edo langileak joat nire tablet batekin lanera. Eta tablet horrek esaten die, orain egin behar duzu ez dakiz zer. Eta orain ez dakiz zer, ze oraindik robotak ez dira horren malguak hori egin izateko. Pertsona batekin egin behar du. Baina makinak jakintzen dio zer egin behar duen. Eta horrek bauza beste ondorio etzu ere bai. Makinak esaten dio zer egin behar duen. Baina makinak esaten dio ere non egon behar duen. Eta makinak kontrolatzen du non dagoen. Makinak kontrolatzen du ere ze abiaduretan egiten duen lana. Makinak esaten du ere bai zehazki non dagoen. Horrek ze ondorio dauzka jendearen osasunean. Zer ritmotan egingo dugu lan? Zer lan baldintza izango ditugu? Nik hemen beldur batzu bota ditut. Ez dakit ikusi duzuen serie hau. Ikusi behar duzu, lehenengo kapituloa bereziki, horren ondoren ez duzue Britainia handiko lehen ministro izan nahiko. Ikusi ezazue. Baina hemen, teknologia berrien erabilera izan daiteke txarra, edo teknologiak beste modu batean erabili daitezke. Eta guk, etorkizuneko erronka moduan, hau ere klase borroka izango da. Teknologiak jendearen zerbitzura jartzea edo jendearen kontra, hori klase borroka izango da. Enplegua desagertaraztea edo lanorduak murriztea modu oso importante batean jendea hobeto bizitzeko, hori autu politiko bada. Eta gu, erakunde moduan antolatu egin beharko dugu, horri aurre egiteko. Ez tokeak ematen izizkit. 900 ikusi duzu, 900 ere ikustekoa. Nik kuadroa bizugarri guzti zain, 900 pelikulaen hasieran azaltzen da. Sindikatu moduan uste dut egin behar dugula refleksio bat. Denbora guztian moldatu egin beharko dugu errealitate berrietara. Gure sustraiak mantendu egin behar ditugu. Hau izango da ziurrenik, irudi prototipikoa langile klasena, garai bateko langile klasea. Gure sustraiak mantendu behar ditugu eta gizakia bada apur bat nostalgikoa, ni lehenengoa. Lapoiaren kontzertua gazaldu zanean, izan nintzen lehenengoa sarrera bat erosten. Eta hori baino gauza nostalgikoagorik ez dago. Baina jakin behar dugu moldatzen, eta langile klaseak beste modu batzu hartzen ditu, beste irudi bat hartzen du. Eta nik hitzaldia bukatzen joateko, minutu hori apur bat malgutasunez hartuko dut. Nik jarri ditudan borroka adibideak, ez ditut jarri esateko zeona garen, honena garela. Bagara, baina ez dut horregatik jarri. Adibide horieken bat ditut, esateko potentzial bat badaukagula gure barnean. Era bat askatzen baldin badugu oso urrun heldu gaitezkeela. Baina eremu batzuetan uste dut sakondu egin behar dugula. Zertan sakondu behar dugu? Lehen esan dudan lehenengo ideian. Ertzak erdigun erakarri behar ditugu. Ertzetan dauden pertsonak borrokaren erdigun ekarri behar ditugu. Eta agian, erdara ezagutzen dugun gizon txuriok, gure privilegio batzuei uko egin beharko diegu beste batzuei borrokaren erdigunean tokia usteko. Baina horrek indar kolektiboa emango digu beste erronka batzuei aurre egin ahal izateko. Ez gaitu ahalduko, indartu ingo gaitu. Negoziazio kolektibo malguago bat egin beharko dugu. Gai izan beharko dugu batetik hitzarmena tokatu ezarren prekaritate egoera topatzen ditugunean aurre egiteko, zuzenean. Hitzarmena itxaron gabe. Eta hitzarmena tokatzen danean ere, gai izan beharko dugu prekaritateari lehentasuna emateko benetan. Eta prekaritatearen pantaila pasatu arte, beste gauza batzu ez egiteko. Innovazioak egin beharko ditugu, juridikoak, mobilizazio aldetik,
eta baita antolakuntza aldetik egoera berri horiei aurre egiteko. Eta nik uste ere innovazio bat egin beharko dugula jarreran. Jarreran ze zentzutan, uste dut disfrutatu egin beharko dugula gure lanarekin. Eta disfrutatu egin beharko dugula, gozatu egin beharko dugula pentsatzen, enpresari esplotatzaileak zelan izorratuko ditugun. Jarrera horrekin egin beharko dugu lana, bestela sufrimendu handi izango dugu, Pos horrekin etorri beharko dugu sindikatura. Bukatzen jateko, lehen nostalgia esan dut, hau, prestatzen ari nintzala kanta bat entzun nuen, eta asko gustatu zitzaidan. Kantak 5 bertso dauzka. Lehenengo 4 bertsoetan nostalgia ariketa bat egiten da. Eta nostalgia ariketa horretan adibidea ematearren, esaten dute, borroka xarmatuak berea eman du. Gure honenak eman ditugu. Ni gazte nintzanean egin genuen egin beharrekoa, gaur egun ze gertatzen da. Eta lehenengo 4 bertsoek bukatze dute galdera batekin. Nor aldatzen da gehien? Mundua ala gu. Uste dut hori galdera oker bat dala, eta ezin dula nostalgiatik egin. Zorionez, 5. bertso bat dauka, hau, Aitor, engainatu nauzu. Ato esan zenidan, ona pasatzen ginenean, entzungo zola kanta zuzenean. Bai, zuk, ez? Bueno, ea konpondu dezakegun beste modu batean. Koldo, animatzen zara? Ni ere bai. Ba, venga. Kontraesan guztiak hartuz geure kargu, herri honek aurrera jarraitu nahi badu, galdera berri baten beharra daukagu. Kontraesan guztiak hartuz geure kargu, erantzun zaharrekin erdoildu garagu, ta galdera berrien beharra daukagu. Ta galdera berrien beharra daukagu. Eta deskantzura joan aurretik, azkeneko esaldi bat, idazkari nagusia ematen dute, ezta? Beti prorrogak. Aldatu inbarko dugu, eta moldatu inbarko dugu daukagun errealitate berrira, baina herri honek jarraituko du, etorkizunan ere, jende zehea antolatuko duen erakunde bat izaten. Erakunde autonomo bat behar izaten. Gure lurrari lotua egongo dan erakunde bat, eta borrokarako baliabideak jartzen dituen erakunde bat behar izango du etorkizunean ere. Nolakoa izango den ez dakit. Bakit gaur okerren daudenekin egon beharko duela. Eta bihar ere bai. Eskerrik asko.